Hemen pantailaren bestaldean baditugu Ane Gebara eta Aitor Minagret. Kaixo, ikote ze moduz. Apa, kaixo. Prest zaudete Oso ondo, gogotsu, igandeko emanaldirako. Bai. Just... Gainera gure lehenengo aldia, bigarren aldia da elkarrekin lan egiten dugula. Beraz, gogotsu eta pozik. Aurkezteko gogoekin, ja. Bai. Bigarren aldia, emanaldia egiten duzuela, edo bigarren aldia elkarrekin lan egiten duzuela. Zebakit obra nahiko berria dela, ez daukazuela ia ere kontu promozionalik eta daukazuela apur bat ia estrenaldi moduan. Ze kontatu dezakezu obraen inguruan eta zentzu horretan hauze izango da, bigarren aldia egiten duzuena? Ez da lehenengo aldia egingo dugula, gure estrenaldia izango da, eta da bigarren aldia batera egiten dugula lan, eta bagenituen egia zan gogoak lan egiteko batera, eta faktoriaren ideia atera zen, eta animatu gara. Oso ideia, erdi berria da, ez? Buruan bagenuen lan egiteko gogoa batera, eta bagenekien, antzeko, ez? Antzeko... Bai, gure estiloak nahaztuz, zerbait berri sortu. Bai dala agian gure lehenengoa ikuskizun bezala, ze orain dela gutxi egin genuen beste aurkezpen antzestu bat, baina berez sorkuntza prozesu batean sartzeko eta guzti hori, hau lehenengo aldia izango zen. Ibili gara ipuin kontalari bezala, bakoitza bere kabuz, eta hori genituen gogoak zerbait desberdina egiteko eta bi estiloak ere nolabait fusionatu edo nahaztu, ez? Eta horregatik sortu zen Eman egurre Pinotxo. Eta, Eman egurre Pinotxo egiten dio zuzena referentzia, ez? Ipuin klasiko bati, Pinotxoren ipuinari, baina ez dakit klasiko horretatik asko aldenduko zareten, hori oinarri bat den, edo den soilik aitzakia bat titulurako, edo hitz joko bat, zer ikusalko da emanaldian? Oinarri bezala hartu dugu, nolabait hildo bat jarraitzeko, baina gero bai eman diogu gure tokea, ez? Eta gure... Nik uste dut, ez da bakarrik aitzakia, ze Pinotxoren historia bai kontatuko dugu, edo bai ez den bezala, edo kontatuko dugu gure modura, baina bai Pinotxoren historian oinarritu gara, gero gure pedrada eta gogo guztiak sartu alizateko horrere bai. Baina, oinarri bezala badago Pinotxoren gogo hori, ez? Ume izateko, Pinotxoren abentura hori, bizitzari ere egurra emateko, ez? Eta orduan hori oinarri hartuta, gure estiloak nahaztu ditugu, eta hori izan. Bai, eta Pinotxoren bidearekin batera. Batez ere normalean, bi ipuin kontalari eszenatoki gainean daudenean, bakoitzak bere ipuina kontatzen ditu, edo bien arteko zerbait egin daiteke, edo gai bera landu, eta, erronka bezala hartu genuen klasiko hau, eta zelan bion artean kontatzen dugun eta antzestu ere, ze badago alde batzuk, zati batzuk antzesten ditugunak, eta guretzako ere hartu genuen esperimento moduan, zelan egin zerbait desberdina edo. Bai, ez da berez kontaketa arrun bat izango, ikuiko du kontaketa, baina antzezpena ere egongo dira gauzak jolasteko. Orduan, gauza berri, guretzako gauza berri bat ere, eta gutxienez bidean asko ari gara disfrutatzen eta asko ageri gara jolasten, eta espero dugu publiko aurrean ere jendeak gozatzeko aukera izatea, bai. Aipatu duzu, ez? Zati batzuk ipuin kontalari moduan, beste zati batzuk antzestuak. Non hasten da, ez? Ipuin kontalaritza eta non hasten da antzerkia? Bien arteko nasketa bat egin duzue, edo jarraitzen du ipuin kontalaritza klasiko bat egiten, segia da, agian apur bat bitxia izan daitekela nolabait ipuin bat bi pertsonen artean kontatzea. Antzeste agian bai, baina kontatzea berezia da, ez? Hori da, bai.
Bai, jo, eske non hasten da kontaketa eta non antzerkia. Hori ere, badago jende bat kontatzen duela oso kontalari bezala, beste batzuk sartzen dizkiote pues, efektu edo soinu edo pertsonai gehiago. Hori ja, karo, bakoitzaren ibilbidearen arabera hasten da kontaketa edo antzeslana. Guzaiatu gara, fidelak ez izaten bakoitzaren kontatzeko modura eta zer oso bateratua egiten. Eta orduan, gogo horrekin, sortu da gure lenguai berri, ez da berria, baina, gure jolas berri hau sortu da, eta bai sartzen gara, bi sukaldari izango gara, eta sukaldari hoiek nahiko dute ipuina kontatu. Orduan, izango da sartu irten eta jolas pila bat eukiko duen emanaldi bat. Ezin da esan denik bakarrik antzerkia edo bakarrik kontaketa, ez? Hori da. Ikuskizun bada eta bertan, topatu dugu kodigo bera edo, eta hor oso gustora sentitu gara, eta egia esan prozesua oso polita izaten ari da, ze, bate botatzen du ideia bat, eta beti jolasten dugu, ez? Da oso, ez dakit, gaude oso prez jolastera. Orduan, probatzen ditugu, batek botatzen du zerbait, eta benga, guazen hortik, ez? Orduan, alde horretatik bai lortzen ari garela, oso bizia izaten prozesua. Bai. Orduan, gu pozik jolasten, espero dugu ere jendeak pozik egoteago ikusten eta jolasten gurekin, bai. Bai, erronka polita delako, ze naiz eta eszenatokitik kanpo erlazio ona euki edo gustora egon, gero sortze prozesu batean sartzen zarenean askotan ez da erraza konektatzea, ez? Edo kodigo horretan biok egotea, eta kasu honetan, disfrutatzen ari gara asko eta guk uste du hori transmitituko dela ere. Transmisioa aipatu egin duzuela orain, berez ipuin kontalaritza edo, ez? Zeozer sotila bezala hartu egiten da, gaur egun bestelako agian disiplina batzuk arreta gehiago ditzen dute, izan ikusgarriagoa direnak bisualki edo hori bai antzerki munduari dagokionez, pantailen bidez egiten direne bestelako kontuekin. Zer dauka ipuin kontalaritzak edo solitasun hori besteek ez daukatena edo besteek eskaini ezin dezaketena? Niretzako uste dut irudimena lantzeko aukera hori zabalagoa dela, ez? Gure kasuan ikuskizun honetan objektu batzuk erabiliko ditugu nolabait hori bultzatzeko, ez? Beitu objektu arrunt batekin, ez zenbat jolas ateratzen ditugun, ez? Orduan nik uste behintzat kontatzeakoan bakoitzak imaginatzen duela, ez? Ematen badiozuia irudi bat edo badago eginda, ez? Eta polita da, guretzako polita da, publikoak imaginatzen duenean, zurekin batera doanean, sortzen ari zaren irudimenezko espazio horretan. Bai, nik uste dut disiplina bakoitzak eskaintzen dituela gauza pila bat, ez? Eta batzuk hori zuk esan duzun bezala oso bisualak, ez dakiz zer. Nik uste dut kontalaritza dela oso minimalista, ez? Bakarrik aurpegi, gorputz eta ahots batek gidatzen du historia oso bat. Orduan, zailtasun asko ditu, hori guztia mantendu egin behar delako, baina oso polita da ikusten duzunean mundu guztia, zu kontatzen ari zaren baso horretan dagoela, ez? Orduan, eta zaten duzu, ze gauza gutxirekin, ze handia izan daitekeen hau, ez? Eta orduan, batzuetan hori antzerki batzuk, brutalak dira, eta egiten duzu bidaia guztia beraiekin, eta da kristona montatu dute, eta supergozagarria da ere, bai. Baina kontalaritzarekin ere nik uste dut, aldarrikatzen dugula, edo, niri gustatzen zaitez, ahots baten eta gorputz baten txikitasun horretatik, zelako bidea egin dezakezun, ez? Eta, niri hori kontalaritzak bai ematen dit, ez daki pasio hori edo esaten dut, eske ze pasada, ez? Ahots batekin eta nago sekulako gaztelu batean, sekulako bale baten ondoan, edo eta uste dut kontalaritzak ere hori aldarrikatzen duela, ez? Ez dela ezer behar, historia hon bat edo ahots bat, eta
eta horrekin eta gure kasu honetan ere, hori jolasten dugu txikitasun eta gauza gutxi horietatik nola, eraiki alden gauza handi bat. Bai, zelan sortu eszenatoki batean, bale bat, ez? Edo bale baten barruan gaudela, bueno. Denok ikusi alizateko, ez? Eta, bueno, gu sortu genuen Arabasan, nik uste dut kontalaritzaren mundua delako pixka bat, bakarka edo oso gauza isolatua da. Eta orduan nik uste dut beharra handia genuela batzeko, zalantzak argitzeko, ipuinak destripatzeko, osea, genituen gogoak kolektibizatzeko kontalaritza, nik uste dut. Eta igual bai egon dira beste tarte batzuk kontalaritza beste maila batean egon dena, edo gehiago mugitu dena, edo ez dakizer, baina orain ez, hasi berria garenak oso bakar sentitzen ginen, ezagutzen ginen txiripaz, eta orduan, eta ezagutzen genuen ere, jende nagusiagoa, urteak daramatzala kontatzen, ja, profesionala dena, eta orduan esaten genuen, ze gogo, bideo horiek batzeko eta zerbait pixka kolektiboago egiteko eta ez sentitzeko hain bakarti mundu honetan, ez? Ez dakit ikusten dut kontalaritza munduan sartzen zarenean esaten duzu, hau garrantzitsua da edo hau gustatzen zait, baina nola egin, ez? Eta azkenean bakarrik alduzu, ipuinak entzun, ausartu kontatzen, baina karo oso denbora guztian. Eta orduan nik uste dut Arabasan bai sortu zela kolektibo izateko gogo hiekin. Indarrak batzeko Araba mailan ere, eta gero, azkenean bakoitzak bere estiloa dauka, eta elkartzen garenean, bakoitzak kontatzen duenean ikasten ari zara, ez? Guretzako oso garrantzitsua. Bestela zaude zure gauzekin, zu mugitzen zara bakarrik, hanek esan duen moduan, oso individuala da lana hau, eta orduan, Arabako ipuin kontalariak elkartzea, eukitzea espazio bat, eta nun elkartu eta nun konpartitu, oso garrantzitsua ikusten genuen. Eta horretan ari gara, sortu berria den proiektua da, pixkanaka, eta badaude batzuk urteak daramatzatela, eta oso polita da, ez? Haiekin egotea eta ikustea, eta gero ere, gazteak garenak arlo honetan ere, ikustea ere, ze gogotxo gauden, eta gatozen indar hoiekin, ez? Orduan hor nahasten da, Arabasanen esentzia hori. Gero, gutaz aparte ere, nahiko genuke Arabasanetik ez, kontalaritzari ematea esparru bat kultura mailan merezi duena, ez? Batzuetan, kontalari badator, edo mozorratuko zara, edo ez dakizer, eta orduan da, goaz kontalaritzari ere ematera leku bat, kultura mailan eta ez dela bakarrik gauzak ikasteko, edo irakurketarako, haratago doala, ez? Eta orduan, gu hori ikasten ari gara, eta nahiko genuke ere, ondo egiten dugun bitartean, kontalaritzari ere ematea, guretzako daukan garrantzia ez dela gutxi, ez? Orduan, hori, ikasi, kanpora atera ere daukalekua jarri, hor gauda Arabasan. Eta bestela hori oso bananduta geunden eta etzeukan hainbeste garrantzia, ez? Oraindik, claro, lan pilo bat egin behar da, baina uste genuen elkartuz eta esan dugu moduan indarrak batuz, joan gaitezkela, ez, instituzioen aurrean edo zerbait, hor erraldoi horien aurrean, bentsat egotea elkartuta, ez? Eta ematea bombo gehiago. Eta horri lotuta, zen nolako arrobia ikusten duzue ipuin kontalaritzaren esparruan? Badago etorkizunik? Espero hori da bentsat gure helburua. Badago ez da erresa, baina... Ahotsak eta belarriak dauden bitartean gu hor egongo gara. Eta nik uste dut, hori, batzuetan zaila da, ez daukalako espazio berezirik, ez? Ez dauka gaude liburutegietan, gaude plazetan, gaude antzoki batzuetan, oso gutxietan, eta orduan gaude pixka bat, gaude, ze existitzen gara, eta nik uste dut, esparru desberdinak kontutan hartzen gaituztela, baina polita izango litzateke, hori, antzoki bat betetzea, ez? Ipuinekin bakarrik, eta
gainera erantzuna badago. Beste toki batzutan egiten dute, ez? Badago. Beste toki edo herrialde batzutan bai ematen direla horrelakoak. Bai, badaude herrialde batzuk igual ohitura gehiago daukatenak edo ez dutenak galdu edo mantendu dutenak, klaro, kontalaritza eske kabernetatik dator, osea, esan nahi dut, betidanik eduki dugu kontatzeko eta jakiteko behar hori, ez? Orduan, leku batzuetan, bai, badauka leku edo sendoago bat. Eta, bueno, pues hemen bidean gaude, eta bidean egon dira, eta seguro bidean egongo direla, ze batzuetan ez gara ez da konstiente, baina ipuinak entzutea mundu guztiari gustatzen zaio. Eta, bueno, edo gehienari, ez dut esango, baina... Eta horrek suposatzen duena, ez, batzea, ez, bai plazetan, edo bai, baina balen egiten zen moduan, eta, bueno, orain ere ez, baina suaren inguruan, guzti horrek dakarrena, ez, ez dela bakarrik ipuin bat kontatzea, badagoela horatzean askoz gehiago, orduan, publikoa badago, hor egon behar gara, zarata egiten eta mugitzen, eta behintzat, bueno, goikoek ere ikusteko hori eta, bueno, hor ja jartzeko, medioak, ez? Horrekin geratu egiten gara orduan. Igandeko zita gogoratzeko igandean, bostetan, Faktorian, eman egurre Pinotxo, Aitor Binagret eta Ane Gebararekin, eskerrik asko, gote, galeria entzutegatik eta igandea. Eskerrik asko zu, Ane gara. Zaindu. Eman egurre bizitari. Bai. Agur.